Martxan da erosi Azpeitian berriaren eskutik kanpaina. Berria lagun egin dira Azpeitiko 54 merkatari eta haien saltokietan erosketak egiten dituztenen artean 1000 euroko erosketa txartela soskatuko dute. Maite Martínez eta Xavier Aldalur bertan merkataritza elkarteko kideek, Ainara Laza Berriako marketing arduradunak, Eneko Etxeberria Azpeitiko alkateak eta Tomas Letamendia Bieleko ordezkariak aurkeztu dute kanpaina gaur Azpeitian. Bueno, ba, ikusita ba, euskararen alde lan handia egiten duela Berriak, eta aldi berean ba, ikusita ba, gu laguntzeko atera diguten aukera hau, ba, ongi ikusi dugulako bai propaganda aldetik geuri ondo aterako iztetzen zaigulako, eta bultza bat emateko. Ba, horregatik, batiz bat. Ba, nik uste bai ez, nik uste olako ekintza dena positibo edila erritentzat. Azaroaren 18ra bitartean, denda horietan erosketak egiten dituztenei, sosketarako txartela emango diete, eta gun horretan, sotz egingo dute. Txartel hori berria lagun egin diren komertziotan gastatzeko izango da.